Jode, txori bat. Horten estiloa, naska? Kontexu. Egunon Bizkaia, egunon Euskal Herria. Kaixo! Eutxi! Zelan zauzie? Ondo, eta Oso zu? pozik. Oso ondo, laugarren atala, Pin-pan. pim pam pum, arropa berdinagaz. Biko ipala, Ikusiko eskuzue urte guztia arropa berdinagaz, baina, bueno, Izan daiteke. Batek aprobetxatu meritu bere baliabideak. hori da. Eta ez utzi galtzen trena. Arroba Hori da. Vinted. Bai, Ya está. totalmente. Bueno, gaurkoan sekartiogu. Gaurkoan sartuko gara nahiko gai misteriotsu. Mistikaz. Hori da. Zientzia ondino ez dala atrebidu hor sartzen. Eta gu, bai. Gu, Nos bai. lanzamos a la piscina. Ingo berba sinismenak eta horoskopoa eta horrek hausetaz. Zuek sinistan dozue, lehenengo galdera. Nik sinistu ez, baina asko gustatzen zait entzutea, entzuna detena. Hori da. Nik ez da sinisten, baino bai gustatzen zaitu horako jendeak izota bera argudioak. Eta emata bera horrein plan, sinistet ontan eta ontan, iruzen zaiten kurioso. Bai, Bai, zuk sinistezu? Ez, osea, zuk ez hauzuna, ez. Bai, ez. Zio zer hona esaten badau, bai, sinistuko. Barrura. Izango dut hori Bai. nitzako, holangoanaz. Horri biten dauena, nenaz. Gero jazten bada dirua galduko duzu, no seke hori ez. Ez. No. eta zuen, tenez ni idea. Hori da. Baina zuk esan ez du, gustatzen zaizuela entzute argudioak, ezagutzen duzu norbait Bai, sinisten duna. Benetan sinisten du edo da, ni uste baietz. Bai. ke fuerte. Ez que gaur egun tontazitzen ingo dugu dago jende asko, que de repente da mistika. Bai, igual gelitan zara bat amategaz, eta ze signo zara? Ta- Hori, Ah? lehenengo galdera, zein da zure izena, nungoa Bai. zehaz, na zure Bai. signoa. Pues justo dakit libroa naizela, Ja, Zuek hori ulertzen duzute? ez. Ez, Ez, no? Ascendente, ez dakitze. Ascendente, karta astrala, baina hori gero da ja, Ilargi. bai hori. Jaio zinen egunean zelan dagoen ilargien, ze momentutan, ze ordu minututan. Ez dakit nere Deko- odoltikoa. Behin, nera mare geltu nion, amazortan jaio nintzen ez dakit zelanetako eta esan zehar, itxen bilatu inbartutela. Osea, Eske, ez. Bai da, en plan, jaio zinenean, ilargia dauen momentuan, en plan, eta gero, osea, asinta otxun planeta bat, edo, naz planeta bat? ah, izan daiteke. Ze bada ilargiana? Osea, non ditator? Txaron, bilatuko dut. Ez que lagun GPT-ak Faltaz da hemen. astrologoentzat planeta izendapenak barne hartzen ditu eguzki sistemako planetak. Eta baita astronomia konbentzioen arabera jada definizio hori ez dutenak, ez dakiz hostian hori. Eguzkia eta ilargia bezalako objektu handikoekin batera jaiotza gaiaren interpretazio posiblea indartzen dute. Ah, bale. Depende ze planeta zaren... Ez dut horretzen. Hemen jartzeu. El signo solar, esto es ascendente, sol, ¿eso existe? Bai, Izango Vale, da. hori da, Sol y luna. refleja nuestro yo interno y el signo ascendente es la forma en la que ese yo se manifiesta en el exterior. Hau da, horoskopo bakoitza, adibidez, ni naiz Libra eta hori badakit orduen ez batela naz izatea. jaio nazen horoskopoan. Igual izan daiteke, osea, adibidez, ni naiz Libra, horrek esan nahi du, besteak beste naizela oso indecisa. Bai? Vale, ordun, horoskopo bakoitza da modu bat, ez dut esaten Tauro dela oso buru gogorra, ozein da oso buru gogorra. Bueno, Denak. bado bat buru gogorra dela. Ba, ni izatea Libra, baino ascendente en luna, eta baldin ascendente lunar da Tauro, esan nahi du berez zure barnean zehara buru gogorra horako zerbait. Ah, bale. Bueno, Osea, indar gehiago... Eta dela oso jarriak. Bai, baina indar gehiago dekola... Fuertea da, zebado badi ez. Ze zauzu? Ancestral. Ascendente. Ascendenteak. Zure Ez que ascendenteak. bada de jendia, azuk ez digozula naiz Libra, baino ascendente lunar Géminis. Hori. Ah, que fuerte! Eta Sara bueno. Géminis, ez? En plan, Géminiseteko zen Ba, bai. pues, gauzek. Jende horrek arazta askazka, faltaz daigu hemen maestro jo hau edo lako Bai. bat, edo nola Sandro Rey edo lako Bai. bat. Zuzer Bai. zara zauzu? Ni Géminis? naiz Libra.
Libra. Zuzertzera. Eskorpio. Hemen ipin dau, Libra. Elementua, airea. Ezaugarriak. Diplomaziokoa. Hori zer da, en plan, Orekatua, dialogat zeula. bai, Bai. orekatua eta soziala. Libra, harmonia eta harreman justuak baloratzen ditu. Identifikatzen zera. Pixkat bai, Bai. Nahez dute irakurtzea aste honetako zuen. Bai. Itxon, Horoskopa. baina, Itxoin, a ze ver, elementu zuzentzea. zaren? Zu, Ni Sagitario naiz. zu zera, zua. Eta ni Eskorpio, eta naz ura. Aha. Hiru elementuak. Hori, zurea, ipin dau, zarela, abentura zalea, Pillo bat. baikorra eta filosofo. Asmatu ditut denak, Ipin dau, askatasuna eta Joder. esplorazioa maite ditu. Bai. Zure antza hartze du. Nirea, ipin dau, intentsoa, pasionatua eta misteriotsoa. Bueno, Sakona eta emozionala. Intuizio indartsua du. Hori Hori bai. bai. Hori bai. Hori bai. Bueno, Bai, irakurri. zugo jatz, aste honetan zaude, 7. posizioan. Eta zen badia? Amabi. Bueno, erdian. Bueno, ya berak ajutzen. Esperanza Graziak esaten du, helburu berriak izango dituztela aste honetan. Helburu berriak. Epa, Eta konponbideak azalduko zaizkizula lan eta diru kontuei. Derrochador. @b.burger. Hori da, taka. Eta zu, Jurene, zaude oso posizio honean, podiumean zaude, 3. Oh! Zuri aste Zein behar dut, honetan, erosi loteria edo zer. baina ametsak beteko zaizkizu. Ametsak, ametxe hori txikitatik zenekana. Aste honetan. Eta proiektu berriak. Wow, banau, Bartzelonan biziten. Hostia, Ni todo txikitako cuadra. ametsa. Etxísimo. Ai, ama. Neri jartze dit, ¿Ves? Horrekin atope goaz. ¿Ves? Ya está. bai, orain bai. Filosofia de vida. Bueno, eta jartze duzuk ingurukoak zaindu behar dituztula. Behar ditu dala. Vale. Bai. Zaiatuko naiz. Oso ondo, Jurene. Neri jartze dit, maitasunan erukiko detela exito. Ostegonean antxokia tope. Eta energia argiztagarria daukatela. Aizu ze polita. Bai. Bueno, eta jartzen du hiruok jantzi behar dago aste honetan laranja. Nik ezakatu zela Ah, bueno. Energia ematen dula. Ai, ama, zuia. Hau zer da? Laranja. Baina si horia da, Gutxi Ez, gora ez? bera. laranjakin. A ber, zure kantinplora? Ke ba, da horia. Bueno, ara zinga da Ah, bueno, barduen da bardine. De compras, Juan Barria. Bai, Sistema kapitalistan esklabo Hori da, bakarria. bueno. Eta Total. gauza txarrak non dauz? Ez dauz. Ez daude. Ah, vale, ze ondo. Osa, aterako gara orain. Buah. Divina. Superpostik. Zerutik. Bai. Nik nahet ekarri pixkat gogora, youtuber horiek egite dituztenak kursilloak en plan mistiko, adibidez Maria KDP Yellow Mellowren exa. Horrek zeiten dau. Pues gauza da Nola bera zaizu? asistala Maria KDP. Yellow Mellowen exa. Eta gauza da bera asistala kursilloak saltzen, esaten jendeari, pues, sendatuko ziola. En plan, pues, bizitza argitu. Ah, Eta zan, beitu. estafa bat, Hombre. piramidal. Eta obviamente, pues, txiringitoa itxegin zitzaion. Baina zer egiten zauen. Egite zituen, Konsultak eta, tipo psikologa. bai, kursioak saltzen zituen, da esate zizun, pues, ilargia dakazu hilabete honetan, ez dakin hon jumertzera, balira viaje bat egitera. Eta jendeak esaten zituen, eske ez dauka dirua. Eta depresio baten erortzen zian. Ai. Eta, claro, Ostras. hori zantzan bastante fuerte. Jarraitzen du horrek. Ni uste dut ez. Eske goza gaixoak okizula buma zagonean Yellow Mellowekin, bai. Hain bere argazki aurkitzen, da zait, Claudia Ayuso, dakizuen? Eske horrekin Ez. atera zituen kursilloak. Hau zen bastante mística, pero igual ez horosko gehi en plan... Ah, bale, bai. energia eta Bai. hola. Mm. Eta hau ere, nik ezakite, sestion jarraitzen baino, bai eta zela bastante kanzelada momentu batean. Bai, bai. Bai, Baina, bueno. ez dakit. Nei irizinte bastante fuerte nola gaur egun galdera oso ohiko bihurtuen ze signo zean, eta horren arabera analizatzen zaizu, eta ja badakin nolakoa zean, eta ja gurutze bat o aurrea. Ez dut uste ez dare, hori aurrea hodi joanik en plan, jendeak esan duena, buah, zea Geminis, no seke, pues hori super gaizki,
eta ja ez, eta nik uste komentarioa dela horren aurrea, espero dut, jendeak ez kantzelatzea zu, eta ja, zure astendente eta zure estoangatikan ja hitzeita zuzta, ez uste. Pasako denik. Ez. Esan beharra deko, topeoto entxe, maestro Joao, definen da. Joao Joaquín Castellón es un astrólogo que presenta un programa de televisión de tarot. Osea, Sí. astrólogo, da ikasketa bat. Astrologia. Deko zorrek ikasketak, maestro Ah. Ez Joao. dut uste, no? Ikasketak izango dira. Bai, astrologoa bat, bai, ez? Planetak eta ikertzen daurena. Baina hori ez da astronomo. O ez? Ez, astrologia da planetak ikertzen dauena, no? Bai, ez da. Bueno, Edo igual izarrak, bai. edo zer die? Badaude zenbait unibertsitateetan, astrologia. Ah, Eta astronomia? Astronomia gehiago da izarrak, ilarrak. Ah, bale, eta bale, hola. bale. Bale, ba, erratu naz. Astrologia gehiago, pues, energia eta izango dira. ez da, Ah, bai, bale. ez dakit. Eta da karrera bat? Batzutan, jartu baietz. Gauzak planteatzen, Julen. Igual astronoma bihurtu Bai. ganeiz. Ba, orantxo goratu naiz, Donosten egiten dela urtero Miramar jauregian, bastante leku ona, en plan, konzentrazio bat, tarotista ezberdinena, eta presentatzen dituzte beraien produktuak. Eta aurrekoan, Pagune bezala, hori da, eta dia, bueno, guztiak senyora eta senyore batzuk, bastante pintza junda dakatela. Eta adibidez, aurkeztu zuten ohe bat, pues elektrodo batzukin, eta zu juteztera lotara ohe horretara, eta energia txar guztia jun egiten dira. Bai. Bai. Hortxero egin barko dugu. Eta gero ere ateratze dute... Ref? Nola itzen da? Erosteko? Bai, bueno, Amazon. Gero eskatuko dugu dugu, kaptura. Bai. eskatuko dugu gure entzulei bizun bat egiteko. Baina- Horrela guk erosializateko. Probauta dau, en plan... Edo Bai, ez norri dago pinditzen izan nor. gauzak. Edo... Senyorak, jutezian senyora guztiak. Eta itxarta zien da, maravilla. Hori. Eta gero eba ez dagoen argazki kamera bat, eta zu hartu zinean aurrean, eta ateatzezun zure auraren argazki bat. Bai, Bai, Ke iu, espiritu santu, bai, igual, bai. Igual bat zera. Oski izango da hori, ez? Hola itzaiten hoen energia eta sineste zuen energietan tau edena. Nik ez. A ber, ni... Osea, en plan, oindala hiru atal indogune berba, etxeetan dauen energiak eta igual bai. Ez que nik kasu batzutan normalena enez kontatuko baino badau jendea kaptatzetura energia txarrak. Izan leku batena, etxe bat, kafeteri bat, o izan pertsonena. Baina nik uste hori dela mal rollo, sin más. Bueno, zen desberdinak ditzake, baina... Bueno, de bai igual dena- iten dago sin txarra eta ya sartzen da eta qué mal rollo, bueno. Bai. Igual huele a mierda, no? Igual. Igual huele a... Ez, baina adibidez pertsona ezagutu eta ja ondoko ez demaizu mala vibra transmititzeit. Bai. Baina hori nik uste mundu guztie, badeko zu intentzino Bai. minima bat. Ni hori ezin esplikatu, ez hori ez sentitzen gauza da, no? Ez da Ja, nola bai. esplikatu, tipo, honekin hona izan mala vibra eta zuze bada, pues no sé, egia esan. Ah, pues igual. De Osea, gordun hori- energiak sentitzen ditut. Hori bada energia kontu bat, Bai. no? Ah, Gero pues bete igual daiteke bai. ezin da bete. Niri hori pasetan jata uste dut. Bai, Bai. nik bai. Zagit. Orain, ai ama, oain esan dezuna aurana, badao jendia como que asko konzentratzen bada norbaiten ganola, eta behiak, pixkat izten baituzu hola egon jarri, en plan, como que ez duzu ikusi dezakezu bestian aura. Sí, hombre. Intezute Esto probaetxean. probauko. Hori da, probatu zaztu eta Nire kontatu. ezin izan kapaz DIY. egiteko. Osea, Nik uste hori ikusteko ez kriston dakit. trola dela. Ja. Horrekin ere asko pentsatzen dut koloreak eta hola. Hmm. Eta ze koloreztean, eta... Mundu guztietaki ze signo diren. Osea, igual edo zu ez sinistu edo ez, baina dakizu zer zaren. Ja, nik uste bai nik ez dut nire sinistu eta beti. Ja. Ja. Igual jenteak bai, soy Aries, baina sin más. Pues la kata toca uno, te quiero decir. Bai. Bai, ezakitze badakigun denek eta gero Ja. inork ez duen sinisten. Ja, Gero zakit. jarraiten dugun hortaz. Hori da lehen revistetan eta ateraten, Bai. bueno, tauen be bai, ez? Sabiduria. Pronton eta hola, bai. Bai. Deko zu papel bat. Miércoles. Eta Irakurri zu zurean- gaurkoa? Ez.
Baina narduko lehenko asteko baiet. Eta ze pintotxun. Ez dakit, baino... Gauza txarrak ez da hori izaten ez. Ez. Batzutan bai, en plan, ten cuidado con el dinero. Hori dirua eta hola nabilnari. Eta Bai. ze diru. Ze diru. Edo amodioan igual... Bai, osasunan, igual dara mazu, aste bete girola pieten, mendira, jute, no seke eta jartzizu. Tienes que hacer más actividad, no estoy quieta, joder. Zuke hau. Estás derrotada. Ja. Hori da, depende zelan ze momentutan zauzen, nik uste. Bai. Ez, zauz momentu txar baten, eta igual esate dutxu, astea jango jatxu ondo edo hilea jango jatxu beto, baina, en plan, aldata utxule. Ja. Sí, betiko erligiona, Animoa edo. ¿sabes? Sinisme bat a lo que aferrarte. Bai, zeo zer, erligioa. Jangoikoak esaten botxu, ez dakiz zer, ba honik be bai. Guri tarotistak esango dugu. Hori da. Bueno, nalmeztuta egitea programa zuztenean tarotista batekin egin bizuma. Eskertuko genuke. Ingo crowdfunding bat. Hori da. Egingo dugu direkto. Bai. Bai. Vale, eta gero sinesta zue destinotako atxalitatean. Nik uste nun leno, bete esan nun kasualidadean. En plan, ez dakazula destino bat markatua. Ez dakazu bide bat egin eta jazta, porque gero orduan kaldera zenekin dizu bide hoi. Zuk. Lehenago. Zu jaio zen momentutik zu sortozu zure bidea, deke eta eskezetu gertzen bideo inundik anata den. Bai, en plan, adibidez, badeko zu, ez dakit. Plan, nik uste dana aito zule, zuk. Zu sinestezu destinoan. Zu sinestezu dakazula punto bat iritsi bertzen. Ez, baina, iritsiko zela. ez da destina, da objetiboa. Adibidez, niri ontxe torten jata pedazo vale. lan bat, kasetari bezala edo tal, bada, indotelako zeo zer. Bale, lan egin dazulako. Hori da. Bale, orduan ez dezu sinesten. Eske, Zerbait idatzita dagola. claro, hori da. Ez, Ah, ez. zu sinestezu lanaekin lortuko zula zerbait. Eta Hori da. bat iristen matzea da indezun bideagatikan. Hori da. Bale, hori bai sinesten dut. Baina gero nik lehenago esan nizun kasualitatea, en plan, gauza pasatzen lako eta jazta. Bai. Baina eske Be bai. atzo pasatzen dena fuerte izan zen. Zan, adibidez, bale, esan, eske Eta apuntako zap- dut. Ez da iztun Ze gara. pasatzen lurralde busakin julene, pesakin atzo. Ez. Oi, Vale. tragedia. Bueno, atzo, egun batean. Igande bat zen. Neguko igande bat. Atxaldeko 8 ataratzen bi bus Donostitikan Bilbora. Bai, Eta... Ez. hain geru. Gauzak entzun ditu? Energia. Espiritu energia bat. santu. No. Barkatu inciso bat izan da. 2 minutu. Bai. A ber, Eta bos be bai. Bai. hainitzena kontatzen. Bai. Igande bat atxaldeko 8 zauden bi bus Donosti Bilbo iteko. Bus bat, bus bi. Ta ninekan bus bat. Etorri zena, osea, etzetorren, azkenan atazen autobusa atxaldeko 8:20, 20 minutuko atzerapenakin. Ta bigarnaia juna zen, beste autobuse arrankatu zuen. Bai. Total, que nago iristen Bilbora, eta de repente nire ama deitzen dit, eta nik ezinen hartu, porque autobusan neon. Bai. Eta orduan ez goiatz, ondo zau deitu nazu da ni. Oi, txika, autobusan nago? Ostras. Ze pasatzen da? Goiatz, erreda Bilbo Donosti autobusa lehenengoa, no seke. Ikusi dut, bai. Izan dela, en plan, iritsi zen autobusa Bilboko sarrera, eta oso izan zuen jendiak atxaguskin. Eta orduan, txoferak gelditu zuen azkenan, atea zien dena justo hor ETV-ko sedean, Bai, hori Samamesen, bai. Eta justo autobusa exploto. Ostras. En plan, su hartu zuen. Fuerte. Eta dena kanpoan. Eta gu bitartan orduan kursu hartu ginen basurtotikan, no seke beste bideotikan. Eta orduan hor pentsatzen una berretzen nire autobusa, oza, nik bigarren autobusan ekan ta jazta, Bai. lehenengo autobusan ekan ta jazta. Baina autobusoi, orduan atea batzen besteekin batean, etzegun harrapatuko, pero atzetik jungo gineko. O lehenengo jungo ginen orduan atzeko. Ja, baina esan pasako ez, bez. Ez, baina, bale, justo nahi ez, baina nire atzekoak nik entzun nion komentario esan ez, ostia, hori da guk aldatu duguna lehen duela 2 ordu. Como que atxaldean zegoen, eta azkenan aldatu intzuten autobusa, eta lehenen bus ez aldatu dira. Jun batzien beste busan, a todo esto etzen ezer pasa, en plan, ez dago. Salomo, testigantza batzuk kontatu digute Salomo zapatilla batzuk erreta ikusi zituzte. Kiskalita. Eta hoiek ez dira merkeak. Ja. Hori, Ez, eske... eta zudak azozoren maletan, Ja. eta maleta toma por culo. Ja, imaginatu, klaseko gauzak. Claro, eta jentea doana hor, ze esango da, en plan, izen da nire destinue... Igual hil beharko nintzen edo eso zer. En plan, eske hori, Imaginatu, adibidez, hegazkin bateko Claro. istripu bat.
ez dauz egazkin istripurik, baina justo bat jausten da eta hilten diredanak, hor egon direnak, ze pasada hori, kasualitate... Hor, la soziala nire pentsatuko zen ostea gu hilin bar ginen. Hemen mendipuntan eroita hilin bar ginen. Nik uste hori zala kasualitate bat. Bai, ez. Osea, pilotoan errore bat, zan, esan destinoa... Ez dakit. Osea, haukin zaurien destino bezala Kasualitatea eroi izana, hiltzea. baina istripurtan berez hilin bar ginen, porque Claro. tragedia izan zen. Claro. Eta bizilikatea zea. Imaginatu ez, zireiak amaikekoa. Zertzean, 3 abioi, 2 abioi, Bi abioi. Bi. eta bat desbideratu egin zan. Bai. Imaginatu. Zez, Bastante Ja, ez fuerte. dakit. Osa, ez dakit. Nik egoera gutxi izan ditut. Nik Ez gehiago pentsatzen- botateot kasualidadera, Nik en vez uste de gehiago- Bai, destinuen. nik bai. Ez que nahi zaie zer pentsatu pasa bartezu auta, jazta. Adibidez, hemendik atea eta enbed autobusa bidatetik joan beste bidatetik eta jongo da, ordunet kriston atasko harrapatuko du, ordunet zitxiko beste gauza. Claro, hori da kasualidades. Bai, Nire ustez, ba, bi jende asko pentsatzen du ez. Ja, niri pasau jata hau, indotelako zeozer, eta bizitzak, ipingo Eskertu este hau, dit. edo... Zorion dit. Baina igual soaz, prisaka, eta de repente pedazo atasko bat. Ez da egon egun guztie, baina deko zuzukor. Hor daude bi ikuspuntu, bado jendia, Claro. esaten duna, jode, ze mierda, no seke, dena gaizki, eta beste batzuk esaten duna, Zeo Ah, segaitik izango da. bai, pasa Ja. inbatzeta iran. En plan, igual, egon da istripu bat, eta joaten manintzen, izango nintzen ni. Edo lango bat. Ez heroi, burua uste horietan. Ja, Bai. Ez paja mentalak dira. Bai. pasa ez zaizu, ez zaizu, pasa, ja, ez da. Entzuleok, zuek badakizu ez ze signo sarien. Bestela bat topago interneten. Hori da. Eta ikusi, irakurri bakarrik gauza ona, gauza txarrak kanpora. Bastartu. Fra. Itzein dugu energia ez dola, baina gero zuke direz, zer esan dezu leheno, reiki ez, Feng shuiena. feng shui. Ba. Hori esplikatu egin. Hori da beste sinisme puntu bat. En plan, da, a ber, topako dotarin, bale? Ez que bateri egitzi bai dekot. Feng shui da, erligio bat, ez que, no, Bilatzea? bai, indian indakoa, tipo Buda bezala edo lan. Ah, bai. Bueno, badago lango bat energiakaz, eta printzipala da energiana, irakurri. Es una práctica que implica organizar el espacio vital para crear un equilibrio con el mundo natural. Hori, Se basa en aprovechar la energía o chi. hori. Txia, bai. Ez Etxea- da, markatu, ez da indiakoa, da txinakoa. Ah, parkatu. Bai. Logika geadeko. Ta adibidez, etxean, ez? Bai, bueno, En plan, ez dakit txinak zergatik. dire horan energia, Ah, bueno, bai. plan akupuntura eta hori dana da Bai. Oh, ez da orientala. horria. Bai, bueno. Hori probaut en mis propias carnes. Eta, zer moduz Geo esperientzia. esango dugu esperientzia. Bai. Barkatu. A ber, feng shui da. Adibidez, etxean, egin bozu distribuidu X moduen, zure energiak fluiduteko. Edo joateko ondo. Orduan adibidez, buruen ezin duzu aukin, adibidez, leio bat. Eta gainera, leioa, oia eta pasilloa badau batera, ja egiten dutzu energia guztie. Gero, oi azpien, aukin bar dozu zeozer. Bestela txia badoa. Hostia, Claro, nik etxe. hemen ez dakate zer hori azpian. En plan ze? Zerbait biguna. En plan, igual, beste koltsoi bat, edo... Oe azpian. Bai. Ah, Oh, nik pertsak dazkat. Mitiko oea barruan almazten atzen gauzak. Ah, baina dekozu, en plan, Zurea kajoiak kanape. edo. Bai, kajoia, kanape da, hori da. Ah, vale. Kanape? Kanape da postre bat, ez? Bai, nola da? bai, Bai? ez? Kanape. Kanape, bai. Bueno, Sí, gero... sí, bada. Bai. Kanape. Anda. Kanape. Gero bebai dau, Kritikatzen. eskinak kentzaren asuntua. Adibidez, horma bi batzen badire, hor ipini bar duzu, lore bat, edo bitu hor dau zarama bat, edo... Feng shui. Zeo zer. Zure txiak fluiduteko. Sinistezu bertan. Ez, Baina itezu badazpada. bai. Ze daukat @familian pertsona bat. Orduan, iten dau. Baina, bueno, Ez izu afaitatzen berez. ez, dana bada ondorako, Alba ez pues izetiango getorri, no? Aldatu ordena eta ez dakizein. Ez que, gero, beste gauze batzuk bai dauz, baina, nazak horretan. Bueno.
Baina pilo bat gauza, gero igual adibidez animali bat badeko zu, igual kuadru baten, uste eta beste osten pertsona batek, kuadro bat, badeko zu adibidez katu bat. Bai. Ba, katua egon behar da, adibidez burua lehiorantz, no, katua barrurantz, baina bere bustana eta hankak lehiorantz, begira. Anda. Nik katu bat, kuadro bat inetzat izango. Ja, nirengo botikan. Baina adibidez dekozu jirafa bat. Bez, Elefante bat. elefante bat. Ba, trompa barrura eta hanka kanpora. Vale. Edo lango. Edo, igual da al revés, Igual trompa egon behar da kanporatz, baina ez da. Afrikara joten izan eta argazketatzen dena nume Hori beltzekin da. tatzen elefante bat atezen dena. Fijatuko naiz. Igual Carlos Obera ikusten duz. Vale, eta gero hori akupulturana. Hori da beste. Hori, beste Kriston gai bat. movida da, Gozatzen dugu pak berdian, baina igual ez da gazera ikusi, baina Bai, bada. Bueno, dena txinatik dator momentu. Bai. Ulertutela jendeak. Ni Ze joan zarete. nintzen, ze selektibitateari begira eta egon nintzen estresauta. Mhm. Eta bai egirri nauen, en plan, pultsazioak eta... Pultsazioak? Bai. Berez. Bajatu ostela, pilo Ah, bat, bai. Eta Nola gero ipinten nintzen dozten bitxi hemen, bitxia, en plan, belarrian pegauta. Bai. Eta dekozu punto bat hor, en plan, hemen. Hor ipinten dozu txia bat, eta bajatan Zela, dozuz... pegatina bat. Bai, da, bolita bat, txia, bola, vale. eta tirita bat, Bai. momen. Eta bajata dozuz pultsazioak. Enun jarri zuten horratzak. Leku guztietan, Ai, buruan, trip, Ai. gorputz guztitik. Eta gero baten, en plan, esausten, no, esan otzenik. Aukiten dut reglakaz, pilo bat min. Eta ipin esan hemen ovarioetan, baina, esan behar dut que no funciona. Porque me duele igual. Baina, bueno. Nik horren harrira, ni ere joan nintzen hilerokoan gatikan. Baina nahi intzeten bizkarran. Ah? Jarri zeten bizkarran puntu pila batetan dago super beldurtu todo esto. Eta enxietzen inbesteko izan, baina gero jarri zeten puntu batian hor bizkarran erdian. Bai. Oh, ostia, goatzete, duela ezagitz bat urte izan. Baten joan zara. Bai. Bai, joate mazara, 2, 3, 4 bider, gehi joitu txumin. Ez que, Ah, bai. como que Bai. esan bara funtzionatu zian. Ez Ah? dakit izan zen. Psikologikoa. Bai. Bai. Oze, bai, ostia, nigoatzen jarri zeten horratzoi, bizkar guztiak hasi zen mina baten dena batea, ora. Doblatu irun horratza. Eta dena, atea zen doblada. Ostras, Baina hor deko zu noraino energia sartzen bat ez, edo. Ez, eske olako horratz bat zen, Ez, nire esan olangoa. Nirea olakoa Baina zen. sartzen dutxune bardi edo. Ostia. Bueno, nahi Niri funtzionatu hemen- ziala. Joan zarean ipinten ezaguna benit, el puto atrebas. Eta indostein, klok, eta nire. Eta hemen, klok. Oi. Eta Palabra de gero, la Virgen. hemen, pak. Zeri, bueno, vale. Hostia, ze mina, Eta atzean, en plan, mitik, bi holan, porque haukin hauen, en plan, Zezenari gogortute bestela, edo, Zezenari bezala. Haukin hauen gogortute, orduen. Ipin uste esan, bi pintzatxo, eta makina bateri, eta orduen, itez hori izan bibrau, en plan, bip, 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 bip. Nahi. Ostia, horre bai emosten impresioa, Ni mareatu ingo nintzen. Gero esos nahiko lasai. Ezagit, nahi funtzionatu zian, esan barra dakat. Bai, nire bai, osea, pultsazioan eta hori bai. Sinestuko dut horregatik zela. Bai. Gero, hau ezagiten, bueno, energiekin lotua dago. Eta bastante interesatzen dit. Ez que esatu, hitzaiten hortaz, orain txobak izue ikerokoa eta ilargen arteko relaziona. Bai. Hilerekoa eta hilargia. Bai. Bai. Esateute lotua daudela Bai. gure faseak eta ilargian faseak. Edo Eta hori, ovuloa, no. Bai, oso fuerte iruditzen zait, enau bate puesta, gaian. Nio fuerte iruditzen zait, ui. Energia. Bai, eta jendekoi, dakinak, bastante inbidi matei ze bere onurarako erabiltzeu. Baina egia da. Ez da egia, ez. Bai, Erlazioa daukate. bai. Bai, tal jendek izan aldezura sinkronizatuta hola. Fuerte da, iruditzen zait. Hori bai, ni ointzen abila biziten, osea, 3 gara, 3 neska, eta supuestamente, Ah, baten dia. bai, sinkronizauko direla. Que fuerte. Hori bai pasten da, Bategaz badekot. Sinkronizauta. Bai. Baina izan da kasualidades. Gero bestea, eske, deko oso deskompensaute. Eta nahi dugu inprueba, ia zelan doan, igual guri atxeratu eta berari aurreratu edo, eske hori ez da gizelan...
Bada. Fuerte iruditzen zait, eske aurrekan ikusten gauzatzutan dela. Batzuk bai itaute, pues, ilargian arabera, eta orduan badakizu nola ingo den zuria, nola jongo den, eta orduan badakizu nola egongo zen animoz, eta orduan jatezu gauza bat edo beste, itezu gauza bat edo beste, kirol bat edo beste, osea hori dena lotua dago. Eta hori bai iruditzen zait fuerte ez dela esplikatzen. Eta gauzatzen... Bai, liburu bat da, nik uste Bai, pila egongo dira. Ovulatzen zauzen momentuen, eta gero, dekosunean hilerokoa eta dau ilargi betea, hori dala zeo zer. Bai, en plan oso fuertea edo, bai. En plan, aprovechalo. Bai. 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 Qué fuerte. Edo jaisten baiatzu hilerokoa eta justo egun bardinean dau ilargi betea edo. Bai, lotua dagoela. Eski iruditzen dut bai hau eta bai beste guztia da zerbait ez dagona gure inguruan gutxinez, ez dago bezer ikertua, o ez dugut ezer inoz esplikatzen. Ja. Eta bai, osea, como baza positiba bere ingana, bai iruditzen dut bai galtzen dagula zerbait hor. Bai. Gauza guztiik esplikatu gabe. Nola, ez zigan oso gizarte eta territorio oso katoliko batean. Amen. Nahiko tapauta dauela. Bai. Kesa egitzen ditut sinesmen bat. Amen! Esnatzeko, goizan haintzuten ari bali mazteate. Good morning. Osea, iruditzen zait, erlijioa eta hola asko tapatu duen gauza bat dela, gauza mistikoa guztiak. Hombre, emakumea gonda tapauta historia guztian. Bueno, bai da. Bai. Baina, osea, gauza mistikoa guztia eta sinestu lurran indarran, eta irean indarran, eta dena, baina, berdina da. Eska izaz iristen zerbait ez zen existitzen. Eta izan jartzen zure konfiantza guztia, zerbaitetan, ez tezula ikusten. Bueno, ez bada argi geltuko batea gea. Ateak, bai. Bai. Osea, ez dakit da un mundo. Bai. Kristo movida. Laburpen bezala informatu beharko genuke gehiago. Bai. Mundu guzti egon barko zan, informatu hau. Ez gai ez bai izan fuerte abiez, la Mesia serian, azena kapitulan, ayahuasca kinta hoi dena itoten ritualoi. Qué fuerte. Ez dut ikusi. Ikusi. Bai. Ago aspa, esazu? Ayahuasca. Zer da hori? Da, droga bat, ateratzen dela. Zapotik, en plan... Nola, igel batetik ateratzen da. Igel beben oso batetik. Eta... Alusinazioak eta... Hori, eta jendea hil egin daiteke. Eta, de hecho, aurrekortan kaso bat egontzan, tipo batena... Arroba Marina Yers. Egin gozun? Egin du? Bai. Kampeona. Hemendikan gure historionik berrenak. Ez dakize Amazonasen edo joan zanean. Ez que hor tipikoa da. Eta jendea hil egiten dut dena. Ez duten oso fuertea dela. Bai. Baina bai erabiltuta askotan como retrospekzio egiteko bezala eta ikusteko nundakazun mina eta hori. Hori, energia txarrak ateratzeko bezala. Hori, energiak. Nola, irortzen zean egin fuerte den, oza, ez da kaida, baina zein zut, jode, no sé, ni bakari serian ikusi, baina como que azten zien dena negarez eta hori. Oza, iristen zean puntu batea hainen iluna zure barruan, ja hortikan ja ateatzen zara. Como que ja behin eroita ateatzen zara, no sé. Hori dena, kriston kuriosia emateit. Bai. Osa, nahi zait droga tipo heroina eta huetaz, baizik eta droga naturalekin. Bai. Eta nola, igual beste kulturetan... Hombre, bai, tributan eta ingo da hori, Seguro. Bai. Ez? Tipiko izango da, igual. Edo igelak, edo... Iruditzen da fuerte nola, kultura bakoitzak eta aurrera eramanduen bizta sinesmen desberdinekin. Bai. Bai. Hori, hau izan da dana, gustau baiatzue, idatzi komentarioetan, ia sinisten dozuen edo ez honetan gauzetan, eta ia, igual sinisten dozue beste religio edo beste sinismen batzuk. Así que, komentau. Hori da. Eta hori. Ikusiko gero aurrengo kapituloan. Hori da. Bai. Ondo izan. Agur. Gaur, gurian. Jode, txori bat. Oigan estiloa, naska? Kontexu.